Bueno, atzalde hon da ongi etorri gaur Uztarriak hitzakin eta Erlo Telebistakin elkarlanien antolautako mai inguru honta. Mai inguru hau, igandien edo jaien maiatzan otabilen izango hien udala hautezko Iñaki Uribe, PSko hautagaile, Aitor Aranguren 11 batekue, Jesus Larrañaga EAJ PNVkue, Eneko Etxeberria Bilduren hautagaile eta Juan Carlos Arellano Aralarko hautagaile. Esan, PPko hautagaile Iregon bita pasau zitzaiola, baina ez parte hartzi erabaki duela, orduan horregatik ez da hobea hemen. Mai inguru politiko izen da, erabaki deu hautagai bakoitzen interbentzioen neurtzie, alegile denboraz neurtzie. Hori zeatik, olakotan hautagai bakoitzek aukera berdintxuk eukitzeko hitz egiteko, batek edo batzuk bestin gainetik enez aukera gehiago eukitzeko, eta bestalde batetik baita ere, mai inguru honek ritmo egoki jo euki dezan, ez? Orduan, 2 minutuko denbori eukiko bakoitzak eitez aizkon galdera erantzuteko, kronometra ingoet, orduan, behaik jakinen gainin daude, baina 2 minututik pasatzeena, moztu ingoitut. Eta, nesan, mai inguru gaika antolau deula. Orduan planteamentua izangoa, nik gai bat planteaukoet galdera baten bidez, eta galdera hori erantzungo jo be banamanan, txandaka. Galdera bakoitzen erantzuten aurrena hasiko da, txandaka nik esan den arabera, lehenengo galderan azten baldin bada Iñaki Uribe, horrengun hasikoa Aitor eta horrengun hasikoa Jesus. Eta hola txandaka. Bakoitzek erantzunen erronda bat bukatzeu nien, egongo da beste erronda tarte bat, eztabaidarako alegile, bakoitze bere erantzune eman da gero replikan bat, edo zer bat eiteko aukeri baldin bada, eskua eltxau eta nahi abisau, eta nik emango izuet hitze. Eta orduan, eztabaida horretan, tarte horretan, asko jotan, 10 minutuko tarte bat egongoa. Bukaeran, hau ustete Uztarriak ondo argituta daukela, baina herritarrak ez dezukiko galderak eiteko aukeraik, arrazoi simple bateatik, batiz bat ez da hien luzau hau. Bakizu Uztarria aidala iten elkarrizketa digitalak, orduan, galderak eta dauzkenak internet bidezeo bieldu bitzala uztarria.com bidez, eta hola zehatuko da. Hola biderauko horiek kontu horiek. Eta, beste gabe, azalpen hauek eta eman da, zuzenien ja nahi baldin bazue, hasiko gea mai inguruko gaiekin. Hasteko, krisi ekonomikue, politiko guztion ahotan dabiltze, bai Azpeitin, bai Euskal Herri mailan, danien, eta, Azpeitik gure herrien, egile da, azkeneko 2 urtetan bereziki zigortu duela krisi ekonomikoek, ez bai altzarien alorra dalako, eguran sektorie, eta azkeneko urte hauetan, eta oain ere, jende asko da, langabezien da ona, edo regulazio espediente baten pien da ona. Orduan, egoera horri buelti emateko, zehazki ze neurri o ze planteatzen dituzue zuek. Hasteko Iñaki Uribe. Lehenbizi guk ez dakiten zuten, bai? Lehenbizi guk gaztei begiratuko genieke, gaztei aukerak eskaintzeaz, horretarako pentsatzen dugu funtsezkoa izango litzatekeela gazte ekintzaileen ekimenak eta potentziatzea. Nolabait eta horretarako udalaren aldetik ohientzako diru laguntzak eta beharko lukela udalak bermatu. Behar diren akordioak egin eskutxa, kaja eta holako bankuekin eta bar. Importantea deritzogu baita ere industria aztertzea, ikusi ze nun dagoen arazoa, bai metalurgian, bai egurgintzan, uste dut hemen Azpeitian horre ere industria nahiko sendoa egondala gutxienez, azken urteetan, eta horre ere lan pixkat egin beharko litzateke. Hortik aparte eta bien bitarte diru laguntzak antolatu beharko lirateke, daudenak bizkate Eusko Jaurlaritzak antolatzen dituenak banaketa bat lortu, egokiagoa eta justuagoa, eta horretarako baita ere udaletik lan pixkat egin daiteke. Laguntza horiek herrira bideratzeko modu egokiagoan.
Hori izango litzateke batez ere, gazteak eta industria, gazteen asmoak eta industria bizkati indartu. Aitor Aranguren. Bueno, gure ustez da danantzako gutze. Iruditzen zatez, krisile mehatxu badala, benetan gure etorkizuneako eta gure gizarteako, ez? Eta beraz, gutako banakaguen eta baite udaletxiek eta bai beste mailatako gobernuek helburu bakarra izen berdu kasu honetan eta da krisile aurre egitea, ez? Ez krisile konpontzeko, ez degulako konponduko krisile dudigabe, baina bai ahal baldin badeu bintzet indartute arten krisi honetatik, ez? Nola, gu plantatzen nire da udaletxik behak ipintzie, alik eta bere ahalmen guztile, rekursuek, pertsonak eta bar, nire ustez behintzet udaletxiek gutxiten indebena, eta da agente aktibo izen benetan herrien, azpitilen, jarduera ekonomikoe sendo mantentzeko, baina ez hori bakarriken baizik eta jarduera ekonomiko berriek erakartzeko ere bai, eta azken finin zertako guzti hori enplegu sortzeko. Ze enpleguek azkenien gizarte baten herri baten ongizatie ekonomien dago oinarritute, ez? Zertako udaletxi agente aktibo izen, ekintzaileei laguntzeko, lurzoru industriale eukitzeko prest, enpresa berriek erakartzeko, azpetilek kasu honetan bai, ez dakeuleko, zientzi eta teknologien mapan Gipuzkoen azpetilek kokatzeko, gure merkatari laguntzeko eta gure baserretari ere bai. Kasu honetan Gipuzkoen ezaguarri bada eguneko eren bat, barkau, PIB-en eren bat, industriala da, ez? Eta azpetilen kasun da genea pixket gehiago. Orduen ikustet kasu honetan udaletxik izen berdule, bereziki agente aktibo bat aspektu hori zaitzen, ez? Etorkizunea behira. Jesus Larrañaga. Bueno, arratzalde ondan hori. EAJ-an ikuspegitik krisi aldile dana esan duen bezala oso larrile da. Gu ditugu hor esate bateako egiteko gauze oso zehatzak. Ikustunek garbi da, lana sustau behar dela, enplegu sortu behar da, eta hortako larri-larren martxan jarri behar da. Zertako, enpresa berriak etortzeko. Azpetile, bai altzairu munduan eta bai altzairu munduan krisien dago. Eta hori garbi daukagu. Bestaletik 812 paraute daude azpetilen. Eta hori jende asko da. Bat hor kanpo nibiltzanin ikustu beste harrien nola mogitu dien. Azpetile ez da mogitu urte hauetan. Larri hortan orduan hori sustatzen badau, enpresa berriak etortzen buru izangoie, eta orduan pentsatzu enpleo berriak sortuko ala. Bestaldetik gen, gauze zehaz batea junde, pentsatze dugu korruda osko kontue, oso kontu onduen auki behar dela. Pentsar dugu enpresa hori momentu hontan kilikolo dao, hori garbi dao, zato erosi da, ez da erosi, ez da gizer, badakizer, lasa jongo, ez di lasa jongo, brasileño etorgo, ez di brasileño jongo, baina azken finio lareun da berrotan bat langile haude. Orduan udaletxi, netzako politika garbile uki behar du. Enpresa horrekin, haber, nola azpetilen geratzen inbertsio hori eta enpleo horiek azpetilen geratzeko. Eta hirugarren, teknaliakin uki behar du konbenio atin behar du. Zertako, azpetile mapa teknologikun jartzeko. Momentu honetan azpetile ez da ezautzen ezergatik gene, teknologikoki. Teknologika txatute gaude. Eta orduan aurra bota behar du, dakeunekin aurrenengo. Baina bestaldetik gen, teknologi berriek lantzen, eta hori nik usten dut konbenio horrekin eitiak eule. Ze gertatzea elgoi barren, makina herramienta ominatzen dute. Ze gertatzea behazainen soldadura eta trenak lan egiten dute. Azpeitian zenegin egiten du lana. Barkau, Jesus, 10 segundu beltz ezkizu. Eskarrik asko. Ez ditu behar, urren guzti joten neko zehoz ezateko dugu dute. Atzade ondan hoi, egile da, krisi ekonomikuna, orokorrin itziti dakeu, baina, gauze konkretu bat ditzeu, eta azpitiko daletxin gaude. Eta leho ze aztertu ereduna, eta bildutiko aztertze du da, naiz gure eredue argile izen, eskerretik eta aurrerako izen, udaletxe dazken eskumenak, ez. Eta udaletxek bi eskumen dazke zoritxarrez, bi eskumen mota azke. Alde batetik, lur publiko, horri antolamentun plan urbanistikoen lur publikoe bultzatzie eta sustatzie, eta bestetik, prestakuntza edo enplego sustapenin, enpresa sustapenin jardutie, horre iraurgi lantzenen bitartez. Batez ere, turismo bultzatzie, enpresa berri sortatzeko diru laguntzek hortik lantzie. Bi eskumen hori ditu. Orduan, gure proposamena, zehatz eta garbi izateko denbora motxontan da, alde batetik bai, larrin garatu, larrin
aurreatea, ze azkeu adibideek adibide konkretu izenda bizenakin enpresak azpeititik aldein indinak, aldein die asko itire, aldein die beste lekute, azpeitien ez delako lur publiko bat bilau, bereak hor behaien beharra egokitzeko, hori alde batetik, eta beste aldetik, ikerketa eta larrinen, jake hor poligon hori garatzen nahi deun, ikerketa eta zentro bat hor garatu baitare. Hor udaletxie, enpresakin, lidergu hartuta, eta udaletxik lidergu hartu batez ere, horre parte hartze bide bat irikite, foro sozial batzuk irikite, sindikatukin, enpresaburukin, eta olako foro batekin, udaletxik pixke lidergu hartu eta hori garatzeko. Eta azkenik, bukatzeko da, gure ustetan da programan agertzen dugu, lanbide ziketa beste referentzia altatu bat emartzako. Jendiek bai ju, elgoi barra ikistea, makina herramientako ikesketa egitea, eta teknologiko beste leku askota iku ikistea, eta gure ustetan, enpresan beharrai egokitetako lanbide ziketa, FP bat, eta horreire aldaketi eman berdi jo. Juan Carlos? Bai, kaixo arratzaldan. Gure aldetik ere, aukerak izaten ditugu gauzak azaltzeko eta bar, eta egia esan, aurrekoak esan dut bezala, gauza asko ezin direla egin udaletxetik, udalak bere esparru konkreto dauka, baina bai zerbait esateko garaian lehen aipatuta bezala, ez? Indartu beharko genukelaz bere egin handi baten, azpeintia lantzen dituen baliabide horiek nolabait egoki lantzea, ondo aukeratzea zer egin nahi deun, nola egin nahi deun, eta azken finean, helburu batzuk ondo markatzea, ez? Eta baita ere, horren barruan, eneko kondo esan du bezala, hemen neurra handi batean, eziketaz mundu hau, oso gaizki eramanda izan da, ez? Gare batean hor, asko egiten izan genuen lanbide heziketako ikastetxea, ganbeira joan da, hainbat arlo gaizki joan dirilako, bere garaian egurra zuen hor ardatzen nagusi bezala, hori iretzen bertan bezala bidiratu, orain hor beste proiektu batzu daude, ez dakit noraino iritsiko den, zer egingo den, eta hor bai egin behar direla horrelako ez dakit hitzarmenak izan beharko duten, edo zer baliabide jarri behar diren eta bar, ez? Eta horrekin batera igual lotu behar dena baita ere, azken finean da, udalak izan zezakeen nolabaiteko pausoak emateko gaitasun hortan, azken finean, mikroenpresa batzuk sortzeko bideak zabaldu, zenbait atalen aurrean errestasunak ipini, komertzioa pixka bat lantzeko, ez dakiz zer. Eta azken finean, suspertzen egin behar diren. Eta hoxe izan litzateke, azken finean da pixka bat. Krisi ekonomikoa ipatu dugu eta gehienak industria, enpresa, hezkuntzara jo dezue, ekonomian sektorea badago hemen, urte hauetaz aparte beti izan duena, ez? Nekazaritzan sektorie dago, beti krisien dagoen sektore bat bezala izan da, ez? Eta, azpeitin ere, badauke zea ondile, ez? Garrantzia ondile, pixua ondile, eta inguru hortan, zuen programak eta behira egon naiz, eta ikusi etor puntu bat, zer esana eman duna, ez? Uztarrian, eta bar, eta, nekazarien inguruen ze politika dezuen, eta horra ipatzen dezue asko Berdura plazako proiektu hori, nekazaritza eta merkataritzakin lotuta, ez? Zehazki Berdura plazako proiektu hori zer dan, zehazmo dituzuen hori esaltzeko eskauko nizueke, zehazmokin da zuten hori, ez? Zeu azita Aitor Aranguren. Nekazaritza eta Berdura plazako... Nik Berdura plaza ikusi izan dutelako batetik, baserritarrak asko eskau izan deben puntu bat behaien salmentaketa egiteko, eta gero, segunda ze proiektu dan, merkataritzare zartzalako Berdura plazan bakutzek aurkezte zuen proiektuekin, ez? Bai. Nekazaritzako kontu hau niretzako ziro importanti da. Naiz da, beti zenbakiletan sartzea nien PIB-en nekazaritzak ez duen pixua hundik, 1,1 da, oso eskaxa, Gipuzkoen, baina nik usteet dela ikeragarrizko gordailue gauze askona, ez? Hizkuntziena, paisajiena, basuena, errekana, azken finean, hor jaso ditugun urtita eta urtietan jaso ditugun ingurune natural hori beak zein du debe. Eta nik usteet ez da hola bat errekonozi dute, baserritarrak gaur egun EITB-na gure gizarteatik, ez?
Lo que pasa que oin dagoela, zigero kinkalarrien, esplotazioek, ez tebe errentagarriek ez die, o gutxi die, eta laguntze asko dauzkebe, eta gero ere gaztiek ez di sartzen, esportazioetan, ez? Ordu nik ustetor, eskualde mailan badaude, erakundiek, ez? Dedikatzeginak mundu hortan laguntzen dabar, baina nik ustete bai, udaletxe bezala, inberko bendukelana, urbildu, baserritarrak herrire. Ze modu da hori? Herri erdire ekarrite jendia. Horretik plantatze dugu, plaza berdurie berritu ezkeo, hor sortu lehizken dinamikie eta herrie jendi irakarriz, benetan, baserritaran produktuek, hori dela modu bakarran, produktu horiek konsumitzailina ekartzeko, ez? Eta proiektu zehatz bat, badukezue hortako, ondo landuta, egiteko egingarri da, ze beti egon izan die beti proiektuk eta egiteko, baina beti atzeatzen junda kontu hori, ez? Bai, nik usteet genea, baserritarrak eta berdura plazako salketa horiek eta produktun salketak oso geski trataute ondila herrien. Eta beste herri askotan bai, ez? Eta pixke ondo trata ezkeo, hau da, leku duin bat ipini ezkeo, jendie berta ekarri ezkeo, horretegi zabalo ipini ezkeo, eta abar, asko sobetu antola ezkeo hori, seguru nao, ze beste herri askotan horrek funtziona induleko, seguru nao, funtzionako lukela azpitien, bai, ez? Eta horretik plantatze dugu, berdura plaziek, berritzie eta hor antolatzi nola bait, baserretantzako gune berezi bat, ez? Eta bertako produktuntzako. Jesus Larrañaga. EAJan ikuspuntutik plaza berdurako kontuek guzartze dugu, atza berriz plaziek, azpetiko zentralidadie atza berriz bere eskuratu behar duela. Dano dakizue hor kali berritzen nahi dela, hainbalan egiten nahi dela, eta gu pentsatzen dugu hori burutzeko falta dela plazie berritzie. Hori ez basarritarrantzago bagarrik, azpitar guztientzago, eta hor barne basarritarrak. Basarritarrakin sartute, ez dakit, ni pentsatzen udaletxik lan zer joan beharko luke, aber nola komerzializatu dezaken behan produktuek azpeti hontan. Danok, o basarritarran semigea, o basarritarran zehozegea, danok. Eta ni baita ere, ados nao, gure usadioa, gure ohiture, gure zena basarreti dator. Baina ni uste modernitzatzeko denbori iritsi dela. Eta horren irizpide bezala edo irudi bezala gu ikuste dugu azpetiko plazie inberdala atza berriz, sendotu inberdala, berritu inberdala, leku gitzeko basarritarrak, ez direna basarritarrak bai, dendariak. Ez dakit, atza berriz azpetilek plazan sortu behar du, bizitzea sortu behar du. Eta horrati planteatze dugu, azpetiko enprantzan nauzile berritu, gauzetxukun batein, eta modernidade atie iriki. Gure planteamentuen, plaza berduri inberda ireki. Ireki zertako atzealdea. Atzealdea zertako, azpetile atzealdea ziko alako, martxilen aldea ziko alako. Eta horrati nahi dugu, jendie hemendigarea tandik honea, eta barruen basarritarrak. Eta esan detan bezala, niretzako, aurrerapen hona izango zan, basarritarrak komerzialki, behintzet bere produktuek modu bat saltzeko, ez dakit presentatzeko, ez dakit, holaka hainbat idea azaltzeko, nik uste ondotorriko dela udaletxi laguntzia. Niko? Bai, eskerrik asko. Bueno, dana bakidu baserritarren problematik izan den, nik profesionalki deixente zautzet, eneko abogau naiz, neurri baten, pixke zautzet. Bai, bueno, nik uste horre esperientzie badaola, esperientzie deixente daudela, eta, bueno, egia da, baserritarra behien produktuek azkenin, konsumide hori iristie lortu inbergen nukela, ez? Azkenin, azpetien egon di esperientzia batzuk, ostirela atza eta norratea, baserri produktu saltzen, udaletxe azpillen, eta egile da, baserretarrak zuzenin behien produktuek saldute, etekina eta leikeia, eta behaien baserriek izan daitezkela rentabiliak, ekonomikok ikusite. Hori da, guk gure programan asaltzea, eta hori sustako dugu baserretarrekin harremanien, eta bai, ez baserretara bakarri, baizik, eta komertzio txikile ingurun bultzako dugu, bertanekin eta adostasunin saiako gea hori sustatzen. Horretik, guk printzipioz plantatze dugu, uste programan, uste dano plantatze dugula plaza erabarritzie, evidentemente, oinezkuntza plazitie eta erabarritzie. Baina, bueno, guke plaza erdurina, momentu honetan plantatze duguna da, ikusite ze perspektiba da, momentu honetan erabarritzie. Baino, egile da, korrugadosek, eta hori da ja plan urbanistik gunda zeuzek, korrugadosek hor utzikon espazioen, libre utzikon espazioen, horrutza hasi beharko litzekela. Eta egile da, erreki aldan librina utzi beharko litzekela,
eta martxien juteanin alde horta hasi beharko litzekela eta plaza erdurik zeuruneze horri izango lekula etorkizunien kokatzeko gunien. Baina momentu honetan nola dauken planeamentukin eta dauken problemikin hau dan, planteatzen hona da momentu honetan daukena eraberritzea. Juan Carlos. Zalantzare gabe, lehen sektore indartzea ezinbesteko da, ez bai alderdi ekologiko aldetik eta baita ere sustapen aldetik, ez. Hor kontutan esan behar dugu, lehen etxi behar dena da hori, ez. Azken finean gure lurrak ematen digun fruitu hori jateko bere kalidate osoan izan behar dugula eta nola ez importantzia ezinbesteko izango duela, ez. Orduan, gero hori nola ustartu bere komertzializazioarekin eta lehen esan dudana, lehen pixka bat mikroenpresak eta sortze horrekin, azken finean honekin bat lotzeko aukera esan barko nuk. Azken finean basarretara bere enpresario egiten baldin da eta bere produktua saltzeko aukera ematen baldin dugu, beti ere lehentasun hori markatzen dugu. Baita ere kontutan hartu behar dugu, neurri handi batean guk ez dugula gehiegi kontinenteari begiratzen. Gure kontenidoa askoz importanteagoa da. Orduan plaza hori politago edo itxusiago egin daiteke eta segun eta ze alorretan gehiago edo gutxi gustatuko zaigu, baina bai garbi izan behar duguna da hori, neurrande batean egin dugu aurreko legealdian apostu bat nolabait ostiraleko azoka hori indartzen eta bar. Igual ez litzateke hor bakarrik gelditu behar, esan edet oin momentun plaza udaletxe azpean egiten da hori, zerraitik ez da hori beste leku batera trasladatzen, Sanjandagira edo beste nobaitera, ez? Orduan hor bai egin behar direla horrelako, ez dakit, elkarrezketa batzukin edo bestekin eta hori nolabait gauzatu, ez? Eta azken finan, plazaren integrazioa ez da bakarrik, kontinent hori edo plaza hori eraberritzea erabatekoa edo beste baizik eta horrek nolabait sartu behar du alde zaharrarekin nolabaiteko bizi berritzea prozesu horren barruan, ez? Eta hori izango da, pixka bat, alor ezberdinetan nolabait zehar lerro horiek pixket lantzeko edo gauzatzeko abia puntu bat. Bueno, krisi ekonomiku esan dugu, sektoretan horara barkatu Iñaki bai, astu nahi zurekin. Ez, zure ikuspegia nekazaritza, plaza berdura konturen inguruen? Bueno, baserritarrak nire ustez beste merkatari txikiek bezala direla eta orduan nik uste dut sektore berean sartu beharko litzatekela eta merkatari txikiek dauzkaten problematikan bertan kokatu. Aldea da, kanpotik etortzen direla, mendietatik, baserrietatik, eta herrian leku bat behar dutela, eta herrian leku hori kokatzeko egokiena izango litzatekela herrigunetik aldenik eta hurbilen jakina. Baina beste alde pentsatzen du baserritarrek ez dutela merezi egoera o konsiderazio berezi bat baserritarra direlako eta ez dakit nungo eta besteko baloreak gordetzen dituztelako. Nik uste dute gaur egunean herriak sortu zirenetik balore eta balio horiek herrietan daudela eta herriei begiratu behar diogula gehiago zentzu horretan. Bueno, esan duguna, krisiek ze sektoretan nolara egin duen eta horren arabera, baina krisien beste ondorio handiletako bat da, babes sozial premia, baliabide gutxillo dauzken jendie ugaritu egin dela, eta, bueno, Azpeitin ere bai, beste udalaskotan bezala, gizarte zerbitzutako eskarilek ere handitu indiela, ez? Orduan, babes sozial premia handillo horri erantzuteko, zehazki izeingo dezuen, ez? Bueno, hori montan zuri tokatzaizu, Jesus, zure handik azita. Bueno, behar sozialak garbi udaletxe zuzuen zuenin sartzi badake, eta hortako aurrekontu gitzeu. Gure alderdiek, pentsatzeu, nola egoeran ego larreien ari garen, esfuerzo berezi bat inberdule gai horiek mantentzeko eta jendeari bastarrin ez usteko. Gauze bat, ondo da enpleu sortzie, oso ondo da poligonuko horre ematie, baina ez sortzien ondo tamabi paraute dazkeu eta horrek arazu kartzitu. Bestaldetik pentsatze du, baita ere oso zuzen harrapako ditule Azpeitien gertatzen ari dena adina handiko egoitzakin, ez? Gu pentsatze du jendie Azpeititik kanpun daola,
Eta pentsatzeu jende hori Azpeitirik ari berdala. Azpeitien daun arazue baliabide horietan da niretzako egoitza, San Martinko egoitza txikile gerau da, eta hori merda, o onditu, o beste batein merda. Gure alderdi pentsatzeu, hortako, eta prez gaude, herri konsultate egiteko, edo herritar parteietza sustatzeko, jakiteko, da ona onditu eraldan, o berrien beraldan. Hori, bastarrin, gai principala bezala hartute, eta hori aurra junde, baita ere, garbi uki berda, potentzien berdala, udaletxeko servizio sozialek emateitun jendi dauna. Eta kontrol gehiago eman berda. Jakin behar da laguntzi emateagun, benetan laguntzi emate zaila berduen nahi. Eta hori garbi izan behar dugu. Ez da iztergati lotzatzegen hori izateko, eta nik hainbat jasoitut, eske batzuek gehiago ematen zailo bestin baino. Gu pentsatze dugu kontrol hori zorroztu imerdala. Eta benetan behar du nahi, eman imertzaiola. Eta ez duna behar, ez. Eta gutxura gara gure lana. Eneko? Bai. Bueno, gai hau da guretzat zentrala da. Guretzat oso gai importanti da. Guretzat azkenin, krisis ekonomikonekin da gertatzen nahi danakin, ezin dela, iruditzen zaigu Azpeitilen zelako gizarteatek ezin dula inorra atzin utzi. Orduan, aspektu honetan nahi dugu batez ere lan itie eta batez hori inbertitzi. Guk ladrilotan da baino gehiago nahi dugu pertsonatan inbertitzie, zaharretan inbertitzie, gaztitan inbertitzie, eta batez ere nahi dugu behar sozial hauetan dauden instrumento individualtxe azken tresna guztiek martxan jartzi eta indertzi eta potentziatzia lan gehiena. Hori nahi dugu eta hori irutzezagu gainetik justizizku dela. Justizizkue eta gainetik eskubide universal badala. Nik oin dela gutxi liburu bat letuet, oso liburu txiki bat, oso politxe, oin Madriden gertatzen ari dinan inguruen, aidana, indignados liburu da. Eta hitz hori zer dan, eta zateu, Declaración Universal de Derechos Humanos asaltza, derecho a la salud, al bienestar, hori basiko da. Batez ere guk hori indertuko dugu, hori horrena apustu. San Martingo kasun, zarretxien kasun, gauze konkretu hortan, guri irutzagu momentotan gaitek gai horren inguruen momentotan udaletxe azkenen gortitan 5 milioi euro gaztaitu San Martinen, eta San Martin alde batea utzi eta berre jeitie itzau irutzen erantzun logikoa danik eta udaletxe eta herrien berrai erantzute jonik. San Martin herrien erdien dago, hori importanti da, beste modelo batzu asko, por ejemplo, Azkoitilen herritik kanpoa daudela zarrak, guk herrien erdien ditugu, korrugadoz jutean herrien erdien geldukoie, gure zarra nahi ditugu, leku honenien. Eta San Martin momentu honetan, 7 hobe utz daude. 7 hobe utz. Bueno, guk alare plantatzea gure programan ampliatzie. Eta etorkizunien, posibilitatea korrugadozen aldea ampliatzie. Bueno. Bai, gai hau ezinbesteko da darretatik heltzea eta gaina indik inola ezkerreko ikuspuntu batetik, ez? Garbi daukagu eta nik gai hau eman izan dut urtetarditan hemen udaletxean eta egia da zenbait gauza beti ere entzuten direla, ez? Ez dakizenek diro gehiago jaso duela, beste diro ez dakiz duela egin, badakiz eta azken finan horiek arazoak ez dira, azken finan hor jendearen percepzioa eta jendeak egiten duenaren arabera eta ezin da juzgatu neurri handi batean hor egiten dena edo egiten ez dena. Gaur egun irutzen zait hori oso ondo bideratuta egon dela, gaiak oso ondo tratatuta egon direla, eta Azpeitian momentuz, zorionez, ez daukagula esateko, hemendik gizartekintzatiken inondik inoa gaizki tratatua edo gutxietzitua izan dela erozein. Denok gehiago nahiko genuke dudarik gabe, baina daukaguna daukagu, ez? Eta nire lagun batek esaten zuena. Ez que futbolean amaike jokalari daudenean, amaike daude eta ezin dira gehiago sartu. Eta orduan azken finean hoiekin egin behar da lan, ez? Aurreko legealdian garbi dago, horren apustua egin genuela garbi, inbertsio batzuk egin ziela San Martinen eta bar, eta egia da horri jarraipen bat eman bertzaiola, zein dela gauzaka alde batera utzi eta beste gauze batzuetan sartu, oraindik eta aurrekoa sendotu gabe baldin badago. Baina baitare hor akats potolo badaukagu, azken finean udalaren eskumena ez da bakarrik.
hori onartzea baizik eta gero diputazioak eman behar ditu horrelako pauta batzuk non esaten duen horiek nola kudeatu eta azken finean diru iturria berak jartzen duelako. Orduan hor bai dela lan potolo bat egin beharra. Iñaki Uribe, zure txanda. Bueno, gizarte zerbitzuetan nik uste dute Eusko Jaurlaritzak baditu olako laguntza batzuk, rentas de garantía individual deitzen zaienak, prestación complementaria a la vivienda, eta gero prestación complementaria a la jubilación también. Orduan nik uste dute laguntza guzti horiek udaletik modu orekatuan edo justuan banatzen lagundu behar duela. Hori langabetuei eta dagokienez eta egoera txarrean daudenez. Baita ere, badaude hor, ayudas a la emergencia social, eta horretan ere bai, nik uste dut udalak hor gauza handia daukala egiteko. Uste dut egiten duela, nik ez dut esango gaizki egin duenik. Baina, niri gustatuko litzateke horretan bereziki laguntzea. Uste dut arazo larria dela eta diru horiek ondo banatu behar dira. Beste alde, pentsatzen dut zaharren kontua edo adinduen kontua ere bai, bizkatea zaindu beharko da, udalak baditu baliabideak eta rekursuak laguntza horiek emateko, zaharrei laguntzeko, eta egiten ditu, nik uste falta dela olako bat nolabait gorputz bat voluntarioena sortzean bakarrik eta bizi diren zaharrei laguntzeko. Etxetara joateko, ez etxasetxeko laguntza eskatzen dutenei bakarrik. Badaude jente asko aislatuta dagoena, ez daukona baliabideri jende horren gara hiltzeko, eta nik uste dut hor antolatu behar duela udalak zerbait hoien gana iristeko, da hoiei atentzio partikular bat emateko. Gero badaude baita ere, berdintasunaren legea aplikatu beharra, eta honetan ere bai, udaletxetik gure alderdiak gustora lagunduko luke, eta alegin guztiak egingo lituzki honetan. Hori emakumeena, homosexualak eta gaiak ere bai. Bukatu da zure dut. Barkatu. Bale. Ya está, barkatu. Aitor, zure txanda da bain? Kasu honetan, guretzat gai hau ekonomiekin batea da gure programa edo gure ideien zutabe nagusietako bat. Zeatik, pertsona dobelako, hemen mai gainin, kasu honetan ez, eta berezik ere bai nahi delako transmitiu, nik uste ez dela ongi ulertzen, zerbitzu sozialak noiz edo noiz guk, hemen gauden danok, gure familiaatiken edo guk geuk berko dituguleko, zerbitzu sozialak danok erabileko ditugu noiz edo noiz gure bizitzen zier, ez? Horregatik zerbitzu sozialak die herritar guztientzako, ez batzuentzako bakarriken. Hemen gertatzeana da, gerotak gizarte zaharraue dakeule, eta beharrak gerota ondillo izango hila, eta beraz, udaletxiek gerota rekurso gehiago ipini berko ditule mai gainean, dirue eta pertsonak. Herri aurreatuenetan, normalien jende nagusile, jende heldue, alik eta gehien bere betiko inguruen mantentzie da tendentzie ez da, eta kasu hortako udaletxik egin berko luke etxezitzeko laguntzie baliabidik handitu, eta bereziki laguntza sozio-sanitarioa. Askotan zerbitzu sozialak alde batetik jutegia, eta medikuek eta sanidadi bestetik hor koordinen berdebe horiek. Horrengo tendentzia hori da, bi horiek koordinago ez. Horrekin lortuko genduke, jende heldue, alik eta gehien bere etxe inguruen edo bere ambientien mantentzia. Gero gure, hemen debati ez da honi, enekokin ados nago, debati ez da azpiegituretan, hemen ez deu ber, momentuz, baina ikusite, bai, aurri hartu behar ditu zahartze horri, eta gero berkoitu azpiegitura gehiago. Eta gu plantatze duguna da gero, pertsona helduek eta nagusiek, askoz protagonismo gehiago eukitzia, herrien. Herriko erabakietan eta herriko dinamika guztietan, ez? Eta hor plantatzen dugu zahartze aktiboko lotuteko politikak. Eta gero beste gauze bat bai geuta gizarte honetan geuta gito dakeune, eta da konziliazio ez da. Gure pertsona bezala, famili eta lanakin, nola konzilia guzti hori ez? Eta hor aurren arretarako zerbitzuk eta plantatzen dugu. Ez dakit gai honen inguruen bat ematek zerbait gehiago komentatzen nahi du, nik banauken justu, Jesus Larrañaga beakatea du, adinekoen sektorien kontu hori ez, babes sozialak orokorren adinekoen sektorien
bueno, gero eta gehiago gehalako, eta bi aldetatik atea du, batetik azpiegitura ingurutik, inguruko San Martin egoitzan inguruko gaiek erten du, eta gero Aitorrek esan duna, ze askotan, eta, bueno, batiz batek jubilatu elkarteta eta jute baldin mazea edo aipatzen dalako, adinekuek edo zahartzat bakarrik aitze ditula, eta gero eta gehiago die eskatze dutenak, eragile aktibo bezala, alegile jubilauta edo erretirauta egon arren, behek parte hartzi nahi debela, behaintzako aizialdirako haindiken estiela pentsatzen zahartzaruen oso ikuspegi txarra daula, ez alde hortatik alegile da, adin bateko jende horrentzako badaukezue aktibidade, aizialdi eskaintza zoze berezit egiteko, edo bakargen gelduta da hor, erretiratu eta entzea gelditzea, ez? Bueno, hau irikilen nahi botatzetu hain, ez dakitu bat ematek orokorren Aitorreke erantzun du, ez dakitu ez dik... Guk orokorren parte hartzi gultatze dugu, guk ez ditu binor, noski ez du binor ikusten alde batea botata, ez? Gure ereduen justu da, eta hori, behin da bain berriz zaten ez, esan dugu gure jendi izan dugu, gure mitinetan izan dugu, guk ez du sinisten, igual dudei baldin mauz, lau urtin behin botu man eta hor bukatzea la demokrazia, ez? Oin gaur, egun hau eta Madrilen gertatzean horren adierazgarria dela, ez? Gu demokrazia real baten, partizipa baten siniste dugu. Gure programan, oso zagune dela, guk planteatzeuna da, eredu parte hartzaile bat, foro guztietan, alderdi guztietan, gaztiek, sarra, kulturan, beste modelo bat dala nik irutze zatez, beste modelo bat, eta guk beste udaletxe modu bat planteatzeu, herri galdeketak ekine bai, eta hor, sarra ere, bereziki ez dugu zer planteatzen, baina planteatzitugu, herritar guzti orokorrin planteatzen jo, eta jarrak problematika konkretoa baldin bakabe, behaiekin, koordinautere, horako parte hartzik sustatu ditugu. Ni nago ez dezan, baina Iñaki nire oso interesan ditu izate azpeimarratu nien bakarri bizidien zartzaro hori, alderdi hori. Ni pentsatze bai, zozek jo iti badakule. Oinarte beti gaztiek ebar dute lana, eta ez dakit, horar beti pentsa izen dugu, jubilatzen ia bukatu dela, ez? Baina ni uste bakarrik eratzeko hori eta hori laguntz hori aldun berandu nizeteo jendi martxan jarri behar da. Eta kartaketan daiti ondo, baina beste gauzasko ere iti bat dago. Eta ni pentsatzen du daletxetik gen, hainbat gauze egiten asilitekela. Behintzet hasi. Biajik ondo daude eta nahi dezutena, baina eguneroko nik uste eta itortu darraget udaletxiek, ez da gure gizartiek, bizketa adin batzuk hartzitu gunin, pentsatzen dule ez, horret deskantzen berdik eta ez dik ezarrein behar. Ba niz nagoz horrekin. Ni pentsatzen sartzaro oso aktibu berdala, eta ez dakit, nik Gasteizen eta Bilbon honin ikustitut, haula da esperientzia, holako zerbaitek arri azbitire, beste gauze batzuk hasi zeiten, aztertzen, ez dakit, oso exito ondile dute historiako zeak, ekimenak Gasteizen adibidez, ikuste eta hainbat jende juten aurra jubilatuek, adina handikuek, eta horrek zeiteu, ez dakit, azkeno momentu behintzet oso berandutu ditu eta jendi aktibo dago, ez? Ni pentsatzen bide hori hartu berdala, baina, beste batzuk beste idazke eta onartzet, Iñaki Bandon idei oso interesan ditu izatela. Bueno, egia esan, ez dakit, hori, segunoetan nola bizi diren, nik esango nuke azpitin esperientzia asko egin dela horri buruz, ez? Eta, bueno, bengo baigerakoak ez direla, ez dakit, kartogakoetan murgiltzen bakarrik, ez? Gauza pila bat egin dituzte, eta irutze zait, lekzio bat baino gehiago eman digutela urteguetan zehar, ez? Horri bili dela kantuan, horri ari dira danborra talde bat atatzeko asmoakin, horri bili dira ez dakize ekintza egiten, eta irutze zait, zentzu horretan baduela, ez dakit, eragiketako gogoa eta barrez, bultzada gehiago martza dela dudari gabe, porque ez zat irutzen gizarte honetan inoz sobran dagoenik.